Bideo honetan zenbaki lehenak eta konposatuak ikusiko ditugu Borja Alonsoren eskutik. Zenbaki lehenak eta konposatuak. Oso argi eta arin azalduta. Zenbaki lehenak zeintzuk izango dire, bat zenbakiarekin eta bere buruarekin bakarrik zatitu daitekezanak. Horrek esan nahi dau, zenbaki lehenen zatitzaileak beti izango dire. Zenbaki bera eta bat. Zazpiren zatitzaileak kalkulatzen baditugu, bat eta zazpi izango dire. Zaitik, zazpi, zenbaki lehena dalako. 13, zenbaki lehena baita. 29, zenbaki lehena baita. Bat zenbakia eta bere burua bakarrik agertzen direlako zatitzaileetan. Eta konposatuaz izango da, zenbaki gehiago agertzen direne, esaterako 15 kasuan. Bat eta 15 agertzen dira, baita 3 eta 5. Eta hemen salbuespen, esan beharra dago, bat ez dela zenbaki lehentzat hartzen.